Kaixo ikasleo, gogoratu DBH lehenengo mailan gaudela, bigarren unitatean. Batzutan urri, bestetan ugari. Aurreko bideoan, lehenengo osagaien baitan elementuak azaldu nituen, gaurko honetan tokatzen seguna izango da lehenengo adierazlearen ikerketa fitza saltzea. Ikerketa fitza txosten estadistikoaren barnean sartzen da, izatez lehenengo osagaian eskatuko dena izango da ikerketa fitza betetzea, baina bai lehenengo osagaian, bai bigarrenan, bai hirugarrenan txosten estadistikoa landuko da. Helburua barriro ere, ikerketa fitza betetzea izango da. Hau izango litzateke lehenengo adierazlearen baitan dagoen gauzatxo bat. Guazen azaltzera. Txosten estadistikoa. Zer da txosten estadistikoa? Goratu, lehenengo osagaian, bigarrenan eta hirugarrenan ikasiko dugun gauza bat da. Hemen, txosten estadistikoaren atalak agertzen dire, lehenengo zerrelatu bat, gero diseinua, fitxa teknikoa, gaur ikasiko duguna, gero datuen antolaketa eta kontaketa, maiztasun taulak, hau bigarren osagaian ikasiko duzue, gero emaitzen adierazpen grafikoak eta ondorioak, hau dana hirugarren osagaian ikasiko duzue, eta gero eranskinak. Eranskinetan, fitxa teknikoaren barnean edo sartzen dan galdetegien sarrera eta galdetegia dago. Hau lehenengo osagaian ikasiko duzue. Hortaz, hau eta beste hau lehenengo osagaian ikasiko duzue, hau bigarrenean eta beste biak hirugarrenean. Fitxa teknikoa, bai? Zelakoa da fitxa teknikoa. Hemen duzuen txantilloiaren antzekoa. Bai? Hau horretia azalduta dau, eta hemen jarri behar dan gauza bakoitza, hemen adierazita duzue. Ikerketa estadistiko bat egiten ari gara, eta hemen laburtzen dugu ikerketa estadistiko horretan egiten duguna. Helburua jartzen dugu, helburua zer da, zertarako egiten dugun ikerketa hori. Garrantzitsu da txea jartzea. Ikastolako jantokiaren inguruko ikerketa estadistiko bat egiten badugu, helburua izango da, Elizalde ikastolako ikastolaren jantokia aztertzea. Populazioa, hau izango zen biztanleria. Ikerketaren biztanleria. Lagina, ikerketaren lagina. Eta hemen garrantzitsua ehunekotan jartzea eta zenbaki bitartez. Gero lagin mota. Ausaskoa edo ez ausaskoa. Hau, dana azalduta dago jada. Datu bilketarako tresnak, hori baita. Inkestaren bitartez jasotzen diren datuak, elkarrizketaren bitartez, edo behaketaren bitartez. Gero, lanaren data, noiz egindan ikerketa estadistiko hori. Sustatzaile eta zuzendaritza. Kontuz honekin, hemen askotan akatzak egiten dituzuelako. Sustatzailea da, ikerketa estadistikoa egitea erabakitzen duena. Eta ikerketaren zuzendaritza da ikerketa estadistikoa egiten duena. Adibidez, ikastolako zuzendariak erabakitzen badu, DBH laugarren mailan ikerketa estadistiko bat egin behar dela, emaitza oso kaskarrak lortu direlako, esaterako, sustatzailean hori izango da, zuzendaria. Baina zuzendariak ezkatzen badio Statiker enpresari ikerketa estadistiko hori egiteko, zuzendaritza izango da Statiker enpresa. Baina sustatzailea zuzendaria. Genarteko desberdintasuna hori da. Sustatzailea da egitea erabakitzen duena. Eta zuzendaritza da egiten duena. Gauza desberdinak dire. Hortaz, kontuz. Eskerrik asko.